Aldugu jolastu? Zuek badakizu zer den pelota batala? Baina futbola ez da neskentzako. Hori oso gogorra data. Zuek joan pinponera olgetan. Ja, venga, martxau ja. Venga, joan. Entzun duzu zizan hori nara? Bai, flipetan gaitu nagoz. Euskaldunan mundutik badakizue ibili direla eta ospetsuak egin dira. Bai, itxasuntzigintzan batez ere. Iparraldekoak eta hegoaldekoak. Orduan, horko bidaiei esker, badakizue gero ezagupen handia dago mapatan eta euskaldunei esker bere. Kopia egin dago ez, hemengo itxasuntzigintzan, bai. Bueno, hori eta penintzula. Eta horko familien artean egozen Simón Bolivarrena, Venezuela. Eta hori jatorria Bizkaikoa da. Hemen badago herri bat Bolivar dela, ezta? Orduan, bera izango da, independentziak sortu egiten dago esanean, bera da idolo Ameriketan. Bera gure zuen egitea lagoretuta. Orduan, gu bere badaukaguz lotura batzuk, hango jendearekin, Euskal Etxeak bere badagoz, nunaitik, ezta? Eta bide elektronikoak, hemen daukazu ez, hain zuek bere komunikazioetan egoteko horko jendearekin, hemen banandu egado da. Zuek azteko, ja, zuen kontatuak eukiten. Aiban, nire abizena bezalakoa, baina begira zea raro dagoen idatxita. Ama ikastera noa! Baina txiko diot. Kaixo, inork ez didala erantzungo suposatzen dut. Baina guztiz haserren nagoenez, barrena ustu behar dut. Futbola gustatzen zait. Futbola gustatzen zaigu. Baina mutilek ez digute jolasten uzten. Hau ez omen delako neskentzat. Baina ze papa diren. Kakasarra eta kakasarra. Ontxo erantzun dute. Nik ere futbola gustokoa dut.
baina ez didate jolasten uzten. Txarra naizela diotelako. Txarra dina. Zein postutan jolasten duzu, ni aurrelaria naiz. Ni atezaina naiz, eta ez naiz hain txarra, baina batzuen ustez futbolaria izateko arroputz bat izan behar duzu. Nik uste dut telebista gehiegi ikusten dutela. Ja, aizu, zure abizenak eta nirak berdinak dira. Zu ere euskaldun altzara? Begira partida da, seguro mutilek antolatu dutela. Gugu gehiago jatu ginen. Bai, gu ere futbolariak gara. Ja, bai, esako lotxe, ja. Baina gu gurea defendatu behar dugu. Ja, hori be bai egia da. Bai, Kaixo, bihar nire herrian futbol partida bat egongo da. Eta egia esan, gustura jolastuko genuke. Baina mutilek ez dute nahi, gutaz trufatzen dira. Hemen egunero jolasten dute, eta niri ere ez didate uzten. Basaiatu, nahi baduzu, alduzu. Esaiezu haiekin jolastu nahi duzula. Bai noski, zer erreza. Bai, ez dut uste hain zaila denik. Eta zuk esaten doztezu, nire ezberdina da. Ezberdina, banik ez dut ezberdintasunik ikusten. Gauza bat proposatuko dizut. Zuek jolasten ausartzen bazarete nik ere egingo dut. Gara edo ez gara Etxebarritarrak? Noski ausartuko garela. Gora Etxeberriatarrak! Ba, ikusi oso? Nik ustela jolastuko nuke. ¿Qué ha pasado, baloia? Eta zu defendatu! Holan ez dugu gunda ikasi. Botak ekarri hori. Torri hona! Arbitro! Neskako badori hona. Estoy. Ikusi ez zelako pasen dotzen eskiak?
Kasualitatea. Goazen kanbietan partidu hasiko data. Ze partidu? Euskal Herria, Venezuela. ¿Qué pasó? ¿Dónde te golpeaste? La rodilla. Vamos a llevarte por allá rápido. ¡Ay! ¿Qué es esto? ¿Qué pasa? ¿Cómo es esto? No sé qué está pasando aquí. Queden ahí parados, vamos aquí a jugar, vamos a ganar. Pero no se queden ahí parados, se nos acabó el tiempo. ¡Va a empezar el partido del País Vasco contra Venezuela, que lo van a transmitir por televisión! Sartzeko moduan da, hirugarrena! Otro gol más. No se puede ya, mira, chamo, la selección de Venezuela necesitaría un portero como tú. Sí. Che, gaur irabaziko ezta? Seguro irabaziko dugule. Eta zuko koletazo fuera ez? Bai, baina gauza importante hauak bai badauz. Bai, lagune. Bai.